hau, papel. Listo ya. Bueno, egunon guztioi, eta eskerrik asko ona bertaratzeagatik. Nerekin daude hemen eserita Irune Jarza Gozoneko zuzendaria, eta bestaldetik Yolanda Dominguez, zerga kudeaketarako zuzendari ordea. Agerraldi honen helburua da 2024ko errenta kanpainaren, detaile gehiago modu zehatzago batean aurkeztea, eta datu batzuk ere aurreratu nahiko genituzke kanpaina honen inguruan. Orain arteko laburpen bat egitea gustatuko litzaidake, dakizuenez, pasa den astean, martxoaren 25ean diputatuen kontseiluan, aurtengo errenta kanpainaren autolikidazioaren proposamenaren bidalketaren lehen egun hori. Aprobetxatuz, 2024ko errenta kanpainaren berrikuntza nagusiak aipatu genizkizuen. Nagusiena eta berrikuntza informatiko garrantzitsua, foru ogasunak zergadunekin PFS-aren izapideak errazteko garatu berri duen Errenta Plus aplikazioa aurkeztu genizuen. Besteak beste autolikidazio proposamenak aplikazioen bidez onartu daitezkelarik. Aplikazio hori jada tablet eta mugikorretan deskargatu daiteke dakizuen moduan, eta pasa den astean martxan jarri zenetik, 7.401 aldiz deskargatu da. Datua oso ona da, eta gure aldetik oraindik jaitsi ez balin badezue animatzen zaituztegu aplikazioa jaistera. Errentaren kanpaina badakizue, 2024ko datuen ondorio dira. Alde batetik, egoera ekonomikoaren islada bat izaten dira. Badakizue, 2024 urtea sendo bukatu genuen ekonomikoki, enplegua sortu zen, eta sortzen jarraitzen dugu, 340.000 pertsona genituen lanean urte bukaeran, Gipuzkoako barne produktu gordinari dagokionez ere hazkundea 2,1koa izan zen, eta salmenta osoak ere 0,1 igo ziren, eta horrek 2024an nazioarteko testuinguru konplexua eta ziurgabetasun handikoa izan bazen ere, ekonomiak sendo iraun zuela urte osoan esan nahi du. Beraz, Gipuzkoako enpresen kanpo merkataritzaren resilientzia handia erakutsi zuen, eta hazkunde ekonomikorako eta enplegua sortzeko palanka nagusienetako bat izaten jarraitu zuen. Eta horrela, eta ekonomia egoeraren honen ondorioz, eta mutualisten itzulketen datuez haratago, gure dirubilketak gora egin zuen aurreko urteekin konparatuz. Hala ere, esan barra daukagu, 2024ko errenta kanpaina hori, 2024ko datuak isladatzen dituela, baino gaur egun kontziente gara ziurgabetasun egoera honek geroz eta luzeago egiten ari dela, baina mantentzen ari gara, adi gaude, eta bere kasuan neurriak hartzeko prest egongo gara, egoerak hala eskatuko balu. Aurreko urtean hartu genituen moduan. Aurreko prentsa horrekoan ere, aipatu genituen errenta kanpaina honetan, 2024ko kanpaina honetan aplikatuko ziren neurri nagusiak. Eta esan genuen moduan, kolektibo zaurgarrienak babesteko neurriak, edo eta ehun ekonomikoa babesteko edo indartzeko neurriak hartu genituela. Komentatzen genuen moduan, familiei laguntzeko neurriak, 2,5ko deflaktazioa, edo 200 euroko kenkaria, 35.000 euro baino gutxiago errentak dituztenak. Neurri hauek, errenta kanpaina honetan, espero duen inpaktua 45 milioi euro dira, orokorrean 72 milioi euro, baino errenta kanpainan 45 milioi euroko inpaktua izango dute. Bestalde, jarduera ekonomikoari laguntzeko neurriak hartu ziren aurreko urtean, eta errenta kanpaina honetan islada izango dutenak, autonomoei beraien jarduera ekonomikoaren etekinak kalkulatzeko orduan, aplikatzen duten murrizpenen mugak mantendu egin ziren, eta intentsitate hau ere altuago izanik bereziki krisiak gehien kaltetuz dien sektorei, garraiolariak eta lehen sektoreak. Kasu honetan, eta errenta kanpainan esperotako inpaktua 11 milioi eurotakoa izango da. Aurreko egunean aipatzen genuen moduan, eta baita ere, berrikuntza gisa, eta esan hauek orain momentu honetan ezin ditugula baloratu errenta kanpaina bukatu arte,
Baina, beste neurri batzuk ere hartu ziren errentan eragina izango dutenak. Batetik, erregimen berezi berria aplikatuko da enpresa berritzaileentzako edo startupentzako sortzailentzat, bere laneko errendimenduen 30%rainoko salbuespena, ekarpen edo partaiditzarako. Halaber, galera patrimonialen konpentsazio muga handituko da oinarri orokorrean 10%tik 25%ra, edo talidomidaren eraginpean egondako pertsonei dagozkien ordainsarien salbuespena aplikatuko zaie. Esan bezala, azkeneko 3 neurri hauek beraien eragin ekonomikoa kanpaina bukatu arte ez dugu izango. Baina lehen aipatutako neurriak eta batuz, danera 83 milioi euroko inpaktua izango dute diru bilketan 56 milioi euro kanpaina honetan bereziki. Eta ondorioz, horriek egoera ekonomikoak eta hartutako neurrien ondorioz, kanpaina honek emaitza batzuk aurreikusten ditu. Gero sakonduko do Irunek, baina egin ditugun aurreikuspenen arabera, kanpaina honetan 388,3 milioi euro itzuliko dizkiegu Gipuzkoarrei. Eta 312,9 milioi euro jasoko ditugu. Ondorioz, kanpainaren saldoa 75,4 milioi eurokoa da zergadunaren alde. 2023ko errenta kanpainarekin alderatuz, 5,4 milioi gehiago zergadunaren alde izatea espero da. Gogoratu behar da ere, pasaden astelenetik, martxoak 31tik autolikidazio proposamenak onartu daitezkeela, internet bidez, telefonoz eta edozein mugikor edo tabletetan deskarga daitekeen Errenta Plus aplikazio berriaren bidez. Esan ere, 25 urte direla ja proposamenak bidaltzen hasi ginenetik, bere momentuan 3.286 proposamen bidali genituen. Kanpaina honetan, 285.585 proposamen bidaliko ditugu. Eta horietatik, jadanik, orain, bi egun hauetan, kanpaina hasi zenetik eta bi egun hauetan, 56.094 proposamen onartu dira. Detailean eman da, 182,7 internet bidez, 113,6 telefonoz, eta 103,7 Errenta Plus aplikazio berriaren bidez. Zehazki, 1.695 onarpen eman dira Errenta Plus aplikazioari dagokionez. Como acaba de avanzar, y de acuerdo con las estimaciones realizadas por la Hacienda Foral, este año se estima devolver 75 millones de euros en total a los y las contribuyentes. Ese es el saldo final. Entonces, 388,3 millones de euros en el total a devolver y 312,9 millones de euros a ingresar, con un saldo de 75,4 millones de euros, como decía. Recordar también que desde el lunes pasado, desde el 31 de marzo, se ha activado la campaña de renta y ya se pueden aprobar las propuestas de autoliquidación por Internet, por teléfono y por la nueva aplicación de Renta Plus, que se puede descargar en cualquier móvil o tablet. Y en este sentido, en los 2 primeros días de la campaña, de las 285.595 propuestas de autoliquidación enviadas, se han aceptado 46.094 propuestas. Decir también que este año hace 25 años que empezamos a enviar propuestas de liquidación a los contribuyentes. En aquel año se enviaron 3.296. De las 285.595 propuestas, ya en estos 2 primeros días se han aceptado 46.000, como decía, 82,7 de estas propuestas se han aceptado por Internet, el 13,6 por teléfono y el 3,7 a través de la nueva aplicación de Renta Plus, que son concretamente 1.695 propuestas. Paso ahora la palabra a Irune Yarza, que dará más detalles de cómo es la campaña y cómo se puede presentar las declaraciones y sus detalles. Eskerrik asko Itziar. Egun on guztioi. Aurtengo errenta kanpainari dagokionez, nik labur-labur azalduko ditut zeintzuk diren errenta egiteko modalitateak eta datak gogoraraziko ditut. Beti bezala, aitorpena aurkezteko 3 modalitate desberdin ditugu eta aurten mantendu egin ditugu. Alde batetik proposamenak, bestetik aurrez aurrekoa edo mekanizatua eta bukatzeko zergabidea plataforma edo interneten bidez.
Jarraian azalpenak emango ditut, baina zuek oharrean ikusiko dituzue taula desberdinak datu guztiekin, ez? Eta kontzeptu desberdinak ikusiko dituzue. Adibidez, aitorpenak modalitatearen arabera, aitorpenak itzultzera, aitorpenak ordaintzera eta kanpainaren saldoa. Aurretik Itziarrek aipatu dituen kontzeptuak dira, baina hor xehetasun guztiak dituzue. Hasteko, zenbat aitorpen guztira espero ditugu, zenbat aurre ikusten ditugu. Guztira aurten, 222.000 aitorpen jasotzea espero ditugu. 104.000 itzultzera edo 0 emaitzarekin, hauek dira aitorpen guztien 72% eta 118.000 aitorpen aldiz ordaintzera espero ditugu. Eta hauek dira aitorpen guztien 128%. Proposamenei buruz hitz egingo dugu orain, eta pasaden astean aurreratu genuen moduan, 285.585 proposamen bidali ditugu, horietatik 170% itzultzera dira eta 120% berriz ordaintzera. Pasaden urtean, baina ia 10.000 proposamen gehiago bidali ditugu. Eta guztira 326.000 zergadunei eragiten diete proposamen hauei. Hauek dira aitorpen guztien ia 170%. Pasadan urtean bezala, azken 2 urtetan interneten bidez onartu dutenei edo zergabide plataformatik aurkeztu dutenei aitorpena ez diegu aitorpen proposamena bidaliko, baizik eta jasoko dutena izango da emaitza eta interneten bidez proposamena ikusteko kode bat. Onartzeko, Itziarrek esan duen bezala, pasaden astelehenetik aurrera, martxoak 31-etik aurrera egin daiteke, eta interneten bidez edo telefonoz bidez gure ohiko telefonoan, 943-11-3000, edota Errenta Plus aplikazio berriaren bitartez egin daiteke. Pasaden astean, aurreratu genuen moduan, 3 bide hauen bidez, aldaketekin ere onartu daitezke proposamenak. Beti ere, aipatuko ditudan 6 gai hauetako bat baldin bada. Etxebizitza, lokalen edo etxebizitza turistikoen alokairuen errendimenduak, sartzeko baldin bada, alokairuen kenkariak aplikatzeko bada, dohaintzen kenkariak edo sindikatu kuotaren kenkaria aplikatzeko baldin bada. Bestelako aldaketak egin daitezke, baina orduan zergabidea plataformaren bidez egin behar dira. Aurre ikusten da, kanpaina honetan 232.000 aitorpen modalitate honen bitartez aurkeztuko direla, eta hauek dira bidalitako proposamenen 181%. Bigarren modalitatera pasatzen balin bagea, hau da mekanizatura edo aurrez aurrekoa, esan behar dugu, urtero aipatzen dugula, badagoela oraindik kolektibo bat, gustatzen zaiola aurrez aurrera jutea, bulego batera, eta gure langile batekin aitorpena aurkeztea. Horretarako, urtero bezala, 9 udalerrietan banatuta daude 11 bulegoetan egiteko aukera izango dute. Kalitatezko zerbitzua da, langile propioarekin ematen duguna, eta bai egia da aurrez aurre egiteko, beti bezala, hitzordua eskatu behar dela. Hitzorduak apirilaren 4-tik, hau da, osterilatik aurrera hartu daitezke, ekainaren 6 arte, eta aurrez aurren aitorpena aurkezteko lehendabiziko eguna apirilaren 8 izango da. Hau da, datorren asteko aste artean, okerrez banago. Eta foro ogasunak espero ditu 78.000 aitorpen aurkeztea modalitate honen bidez. Eta hauek dira aitorpen guztien 118%. Eta azkenengo modalitateari buruz, hau da internet, esan behar dugu, jarraitzen dugula modalitate hau indartzeko asmoarekin, eta horretarako badaukagu tresna oso potente bat dela zergabidea plataforma. Zergabidera sartu eta aitorpena aurkezteko bakua behar da edo ziurtagiri elektronikoa. Behin zergabidean sartuta, gauza desberdinak egin daitezke, proposamena jaso baldin baduzue, proposamena jetxi, deskargatu, aldatu eta aurkeztu dezakezu, aurreko aitorpenak ere berreskuratzeko aukera badago, eta ogasunak zutaz duen informazio guztia ikusteko aukera badago.
Ohiko aitorpenen kasuan, esan nahi duguna da oso erraza dela zergabidetik aurkeztea, ez? Baina hala ere, urtero baliabideak jartzen ditugu herritarren eskura aitorpenarekin, aitorpena aurkezteko laguntzeko. Eta adibidez, aurten ere, bideotutorialak egin ditugu, telefonoko arreta errefortzatu egin dugu, batez ere, zergabide plataformatik egin nahi duenak laguntza izateko. Beraz, herritarrak animatu nahi ditugu pauso ematera. Eta modalitate honen bidez, bihartik aurrera aurkezteko aukera badago, eta gure aurreikuspenen arabera, esan dezakegu, aurten espero ditugula, 112.000 aitorpen modalitate honen bidez, hau da zergabide plataformaren bitartez, jasotzea. Eta hauek dira aitorpen guztien 26,5%. Errenta alde batera utzita, baita eman ditugu datu batzuk ondarearen eta fortuna handien gaineko zergei buruz. Hauek zergabidearen plataformaren bitartez aurkeztu behar dira, eta hauek aurkezteko lehendabiziko eguna apirilak 3, hau da, bihar irekitzen da epea, bai ondarearen gaineko zerga eta fortuna handien gaineko zerga aurkezteko. Foru ogasunaren aurreikuspenak aintzat hartuz, espero da bizterge hoien artean 9.350 aitorpen aurkeztea eta 69,7 milioi euro inguru ingresatzea. Ondarearen gaineko zergari dagokionez, espero da zergadun bakoitzak 8.513 euro ordaintzea bataz beste. Eta orain Jolandari pasako diotitza bukatzeko. Eskerrik asko. Egunon guztioi. Langilei dagokienean aurten 184 pertsona inguru egongo dira lanean, 2024ko errentan kanpainan. Zergadunei ahalik eta zerbitzurik onena eta kalitatezkoena ematea da helburua, eta kudeaketak ahalik eta ondoen egin ahal ditzaten, eta zentzu honetan, Irunek ondo esan duen moduan, 11 bulego zabaldu ditugu urtero bezala, Gipuzkoako 9 aretan zehar. Kalitatezko zerbitzua emateko daukagun konpromisoa honen adierazberri, iaz 2023ko errenta kanpainako zenbait adierazle aipatuko ditut. Adibidez, 71.817 telefono dei jaso ziren, denak lehenengoan erantzun ziren, 204 dei izan ezik, kanpainako egun bakoitzean 1.187 dei erantzun ziren, proposamenen eta mekanisatuko aurrez aurreko aitorpenon itzulpen epea 1,24 egunean egin zian, interneteko aitorpenen 89,4 10 egun baino gutxiagoan itzuli ziren, aitorpena aurkeztu ostean, eta ildo horretan esanburutsoa da, Gipuzkoako herritarrek 10-etatik batez besteko 8,8 batekin kalifikatu zutela 2023ko errenta, ondaren eta fortuna handien gaineko elkartasun zergaren kanpainan jasotako arreta. Nota hori, lantaldeak egunero egiten duen lanari esker da, eta hortaz, eskertzekoa da, lantalde guztiak zailtasun erakusten duen jarrera eta konpromisoa. Aurten ere, ziur gaude, antzeko emaitza lortuko dela, edo saiatuko gea, zergadunari eskaintzen zaion zerbitzuaren kalitatearen ikuspegitik. Osondia, eskerrik asko. Amaitzeko 3 mezu azpimarratu nahiko nituzke, lehenik eta behin, herritarrei bidaltzen dizkiegun proposamen kopuruan izan dugun hazkundean jarri nahi dut azpimarra, esaten genuen orain dela 25 urte, 3.200 proposamenekin hasi ginean, gaur zergadunen 70% bidaltzen diegu proposamena. Guri betiko informazioari teknologia batu eta batzen diogu egunero, eta honi esker, azken urteetan errenta kanpaina modu errazagoan eta eraginkorrean egiteko mekanismoak ahalbideratu ditugu, eta kasu honetan aurten Errenta Plus aplikazioa. Momentu oro gure herritarrak erdigunean jarri nahi ditugu, eta horregatik berrikuntza guzti hauek jartzen ditugu martxan, eta
honekin batera, ez dugu ahaztu nahi, aurrez aurreko arretaren balioa, eta hortan ere, gure indarrak jarri ditugu. Kolektibo batzuentzako, kontziente geralako, oraindik ere ezinbestekoa den sistema bat dalako. Bigarrenik aipatu nahiko nukeena da, herritarrak animatu, 2024ko errenta kanpaina honetan, aitorpena euskeraz egitea. Zerga administrazioa prest dago, telefono, internet, zein beste edozein moduko arreta prest euskeraz egiteko zerbitzua. Eta Errenta Plus aplikazioa ere euskeraz deskargatu daiteke. Beraz, animatzen zaituztegu pausua ematera, hizkuntza aukeratu eta zerbitzu bikaina hartu. Eta hirugarrenik eta azkenik, eskerrik asko etxeko langileei, zuzendari ordeari, eta baita ere egiten duten lana eskertu egin behar da, erraunka handia izaten da errenta kanpaina ondo aurrera eramatea, egin dugu, ondo hasi gera eta egingo dugu. Eta, noski ere herritarrei, azken finean, beraien laguntzarekin ere, eta bereiek egiten duten ekarpenarekin, gure ongizate sistema martxan doalako. Eskerrik asko eta galderarik baldin badezue. Nos piden si puedes decir el último tramo en castellano también. ¿El resumen de las tres? Voy a intentarlo. Para finalizar me gustaría resaltar tres mensajes. En primer lugar, que enviamos las propuestas de liquidación, ¿no? Cada vez más. En este momento ya alcanzamos a más del 70% de los contribuyentes, cuando hace 25 años empezamos con 3.286. Queremos unir la tecnología a toda la información que manejamos y toda esa tecnología poner a disposición de la ciudadanía para hacer una campaña de renta más sencilla y más fácil y para utilizar mecanismos que hagan que la campaña de renta sea un proceso sencillo para la ciudadanía. En todo momento ponemos a la ciudadanía en el centro con el objetivo de poder hacer una campaña de renta, como decía yo, más sencilla y más fácil. Y con esto no dejamos, a pesar de que utilizamos la tecnología y los sistemas informáticos y aplicaciones y Internet, no dejamos de lado la atención presencial, seguimos manteniendo las oficinas y la atención presencial porque somos conscientes de que hay personas que todavía necesitan esa atención presencial y que quieren esa atención presencial y por lo tanto mantenemos ese servicio. Queremos animar a la gente a hacer la declaración en euskera, posiblea da, arreta bikaina jasoko dute y en ese sentido animar a solicitar el cambio de idioma y pasar a hacer la declaración en euskera. Y por último, dar las gracias, ¿no?, al personal de la casa, a la directora, a la subdirectora, porque la campaña de renta ya es un reto propio de la Hacienda todos los años. Va bien por ahora, pero por supuesto queremos que termine bien y así lo contaremos en unos meses. Eskerrik asko. Oso, ez baldin dago galderarik? Perfecto. Eskerrik asko.